Beraz, nik UEU ezagutu nuen lanaren bidez, Baionako Iker Gazte antolatu zelarik, laguntza eske etorri ziren UEUko langileak ez dakit gela batentzat edo ondoko saio baten antolatzeko, eta horretan sartu nintzen. Eta egia da Iker Gazte horretan izan nuen parada ere parte hartzeko animatzaile gisa, eta asko gustatu zitzaidan, hor ikustea hainbeste ikasle bazirela euskaraz ikasten, baina edozein tematikaren inguruan izan gai zientifikoak, baina ere gai gehiago humanistak, eta asko gustatu zitzaidan. Gainera bolantaldea ezagutu nuen ere eta oso ongi ibili nintzen haiekin, eta ondotik antolatu ginituen uda ikastaroen ondoko saio batzu, eta pixkanaka nire burua ondo sentitzen nuen ikastari horietan, eta gaiak biziki interesgarriak zirenez, eta baita ez da euskaraz egiten zenez, hor sartu nintzen pixkanaka UEUren mundu horretan, eta biziki goxoa da orain arte. Gaur egun da, nire helburua da lujaldetasuna erakustea ere, eta iparraldean UEU ere existitzen dela, hemen ere egin baitzen lehen ikastaroa, beraz garrantzitsua da ere iparraldeko edo bederen hemengo 3 probintzietako ikerleak ere biltzea. Nire helburua beraz da sarea egonkortzea eta bultzatzea, baina hemengo egiturekin ere ditugun hitzarmenak ere bultzatzea, eta euskararen tokia bereziki unibertsitate arlo horretan garatzea iparraldean. Beraz, lehenik sehaskarekin dugun hitzarmen hori garatzea, beraz gaur egun ari gira hitzaldi ziklo berri bat plantan jartzen, beraz hitzaldi ziklo topaketa tailer antzekoa, beraz hori hortan sartuak gira buru belarri eta laster izanen dituzu horren berri, eta gero horren ondotik zinez sarea egonkortzea, baina ditugun ere hitzaldi zikloak berriz bultzatzea, akademiatik tartarika bezala, baina bestalde ere ikaslei zuzendutako kafe zientifiko baten sortzea eta martxan jartzea, zinez hemen euskaraz ikasten edo euskaraz irakasten duten unibertsitate munduko jende hori biltzeko eta zinez sendotzeko eta saretzeko. Bistan dena, helburua da ere udako ikastaroek segitzea, urtero baditugu batzuk antolatuak sehaskan edo beste leku batzuetan, baina gaur egun egonkortzea eta hemengo elkarteekin batera edo egiturekin batera proposamen gehiago helaraztea gure publikoari. Bai, oso garrantzitsua da, nik niri iduritzen zait beharrezkoa, bereziki euskalgintzan gaur egun, txikiak garenez bereziki iparraldean, gauzak elkarri eramateko eta bereziki euskal giro bat ere sortzeko, ene ustez beharrezkoa da elkarrekin lan egitea, eta horregatik UEU biltzen da, izan sehaska, EEP edo beste elkarteekin lan egiten. Gaur egun argi eta garbi ildo akademikotik ekarpen handia ekartzen aldu, bereziki euskarari doakionez. Hemen ez da euskal unibertsitaterik, ejan nahi dut euskaraz ikasten den gai bakarra euskal ikasketak dira. Beraz gaur egun nik uste dut hori ekartzen aldugura, izan erakasleak formatzeko, baina ere publiko handiari zabaltzeko. Euskararen aldetik, ene ustez, euskar hezkuntzaren aldetik gauza asko ekartzen aldugu. Gure eksperimentazioei esker, baina ere lujalde osoan ibiltzen girelako.